Bueno, hementxe gaude berriro, eta kasunetan, laua atasean arituko gara, ez? Kasunetan hemen agertzen dana, edo eskatzen dana, atas honetan da, ebaluazio tresna bat preparau, irakasle ontzat, ez? Kasu honetan nik nire zikloetara egokitu dut, eta nire gustatzen zaidan materiala, baina, bueno, printzipioz denotzat balio beharko luke. Orduan, nik pentsatu dana da, egitea, frogatzea, azaltzea pizkadatze egin dudan, eta frogatzea ea balio dauen, edo ez? A ber, leku konkretu batean egitea pentsatu dut, baina ez da egite, igual agian bitan egiten dut, bi lekutan ikusteko ea emaitzak antzekoak diren, edo, bai. Bale, orduan, hau esan da, egingo dugun lehenengo gauza, da, pizka bat ikusi, hau, egin doana da, gida hau, gero lau B atea zen entregatu behar denez, Word txiki bat egin dut, ez? Orduan, hemen azalpen bat, aurradio buruzko ebaluazio tresna sortzeko prozesua azalduko dut pausuz paso eta beste irakasle bate jarraitu ahal izateko. Lehenengo pausua beti izango litzateke zein da helburua eta edukia, ez? Erabaki zer ebaluatu nahi dugun, ez? Zer egin nahi dugu. Zer ebaluatu. Eta nik hasieratik dokumentu batekin ibili naizenez, horrekin jarraituko dut, beste pilo bat egin ahalko nituzkeen, baina, printzipioz pizka tildoa jarraitzeko. Orduan hemen Bizkaiko Foru Aldundiaren bezaren inguruko arau forala erabiltzen dut. Ez osoa, oso PDF handia delako eta 200 artikulu inguru dituelako, baina, ez dut behiratu, baina 50 orrialde inguru izango ditu eta 60 edo 70 artikulu. Beraz, nahiko dentsoa. Bale, orduan, gure kasuan, ebaluazioa bezauredian oinarrizko kontzeptuak eta salbuespenen aplikua izan litzateke. Salbuespenak son en las exenciones, eta jakitea que está sujeto y que está exento de IVA, ¿no? Eta eduki nagusiak, zerga egitea, el hecho imponible en sí, salbuetxetako eragiketak, bases imponibles y el derecho a deducción, ¿no? Del impuesto. Orduan, bigarren pausua izango litzateke, tresna aukeratu, zein ia tresna ditugu, ez? Aukeratzeko. Hemen, pizka bat, nik ChatGPT, ez da nire behin-behineko tresna, baina, ematen doa antza denez, ChatGPT-rekin jende guztiak egiten dauen lan, baina, gero, bebai frogatuko dut beste batean, bale? Osa, egingo dut bietan, baina, beste batean frogatuko dut bebai. Eta orduan, gida honen azalpena da pizka bat ChatGPT hori konfiguratu, ez? Orduan, hemen horregatik esaten dut. ChatGPT nola egin bat, ChatGPT-era junez, chatgpt.com era junez, edo beste plataforma bat erabiltzen. Ni Cloud beste bideo batean erabili dut uste dut, edo beste batean egin dezakegu bai. Bale, orduan, ChatGPT hori konfiguratu behar dugu, ez? Orduan, konfiguratu behar dugu konfigurazioa ikuspuntu, nola esan, ikuspuntu gratuito edo batetatik egin behar dugu, pentsatu behar dugu ez dugula olako aukerarik prora pasatzeko eta hor hor aukerak handiagoak izango litzatezke, baina hau izan da, hemen prompta ematen dut, ez? Zuk makina, inteligentzia artifiziala, ez zuk irakaslea, araudiaren gaineko ebaluazio tresna bazara, irakasleentzat diseinatua. Zure funtzioa da test galderak, kasu praktikoak eta ebaluazioko ariketak sortzea. Vale? Hori da. Zure ezaugarriak galdera motak sor ditzazkezu,
lau aukera, bat zuzena, kasu praktikoak, egia gezurra galderak, bete etxuneak, azalpen laburrak, zailtasun mailak, oinarrizkoa, kontzeptu sinpleak, formatua galdera argia eta zehatza, erantzun posiblea A, B, C eta D, azalpen zehatua zergatik dan zuzena, araudiaren erreferentzia, artikulua, adibidez. Laugarren puntuan, eduki eremuak, zerga egiteatea, ez litz imponible, salbuetxetako erakiketak, hechos exentos, bases imponibles, kenketa derecho a deducción, plazos especiales, tipos de bases imponibles, en fin, hau errepikatuta dago. Vale. Orduan, erabiltzaileari galdetu behar dizkio esun gauzak. Hau da, guk buelta ematen diogu eta esaten digu, zuk irakasleari, bueno, a ber, zuk, hau da, chat GPT edo besteren bat galdetu behar diozu, zer egin nahi dauen, ez? Zein galdera nahi dituen, zein motako galderak, zer zailtasun maila, zein gai espezifiko, zein formatuan, test, kasu praktikoak, eta galdera bakoitzarekin zer eman nahi dion, ez? Galdera testua, lau erantzunen aukera, erantzun zuzena, ezalpen didaktikoa, araudiaren artikulu de referentzia, eta beti erantzuna euskeraz eta didaktikoa eta argia izan behar da. Hori da, pronta. Eta laugarren pasua izango litzateke tresna frogatu eta doitu, ez? Egin test bat. Sortu bost test galdera, bez araudiarekin salbuetxiteako eragitei buruz, eta maila ertainekoak izan daitezela. Vale? Hori da pizka bat. Orduan, hau aurrera eramateko, hiru lekutan frogatuko dugu, bai? Hemen, hau da aurkitu dan beste bat. Ja. Letzat, hau ematen dau, ez dakit, bueno, ez dakit, Europarra dela, Europako chat GPT-ren antzeko zerbait. Probatu dezaku, nahiko berria dela, vale? Vale, orduan, besterik gabe, jungo ara. Hemen chat GPT-an, nik prompt hau, ja jarrita daukat. Zuk, bezelantzen gaineko zerga, hemen dago. Bai? Da, zen denbora aurrezteko, ez? Vale, eta hemen, ja, bezaren zera, dokumentu hori deko sartuta. Orduan, guazen ikustera, zein erantzun emoten digun. Ulertuta. Bira, hemen, emon dizkigu, guk esan dioguna hemen erantzuteko. Zenba galera nahi dituen? Hogei galdera test moduan saiak. Eta, bueno, saiak ez aurreratu jartzen da barkatu. Aurreratua. Eta, zerga egitateari buruzkoak.
Adibidez, lehenengo galdera, bezaren zerga egiteatea zein kasutan sortzen da? Enpresaburu edo profesionalek ondasunak edo zerbitzuak doan ematean. Ez. Enpresaburu edo profesionalek ondasunak ondo edo zerbitzuak diru truken motean ohiko eta noizbehinka. Pertsona fisikoek ondasun pertsonalak saltzen dituztenean beti, doako laguntzak eta diru laguntzak jasotzean. Kasu honetan, nahiko askar irakurrita, zaila da. Esan diogu, maila altua izan, eta ez dute irakurri, Orduan, nik printzipioz be esango nuke, baina ak be bai dudan jartzen hau, bale? Doan emateak ez du suposatzen bezik ez duzula emon behar, beraz hor duda sortzen, baina be jarriko nuke. Bale, orduan esaten du, printzipioz ematen dau, funtzionatzen dauela, referentzia jartzen digu, en fin, bai, mesedez. Bueno. Eta hemen esaten badiogu, eta zen moduz, hemen, prontean, esan diogu, barkatu, eduki eremuak, eta bost kasu praktiko, erraz, eta bost kasu errazak eta hor kasu praktiko egiten digu, ez? Mirenek autonomo budan negozioko ordenagailu zarra eramaten du etxera erabilera pertsonerako diru trukerik gabe. Zer gertatzen da bezaren ikuspegitik? Ordaindu behar dauela. Ez da zerga egitea, ez dago kontraprestaziorik. Zerga egiteatea dago autokontsumo gisa. Ez da bezari lotuta partikular baten erabilera pertsonala delako. Zerbitzuetako eragiketa da. Erantzun zuzena B da. Zerga egiteatea dago autokontsumo gisa. Bai, hori da erantzun teknikoa, baina, hemen egon daitezke, ikusi beharko litzateke, ordenagailu horren zein motako zahartasuna deko, 10 urteko ordenailua da, ez deko zentzu handirik autokontsumo egotea, baina oso ondo. Hau da eskatzen diogun bidea, ez? Hemen, eskatu diogun, pronto horretan eskatu diogun dana, eskatzen digu, gainera, guk nahi dugun erara moldatu dezakegu, eta hau, lan egiteko modu hau, guretzat oso eraginkorra iruditzen zait, eta, diru dinot, denbora aurrezte aldetik, oso ondo, ez? Zera, zein da arazo hemen? Hemen, gai hau dominatu behar dozula. Ni dominatzen dut eta kostatzen jat batzutan, batez ere, jarri diogunean, hemen maila aurreratuko galderak egitea eta, ez da gauza erraza, ez? Orduan, hemen nik hau ez dut, dominatu behar dugun materia da, nire ustetan. Oso ondo etorri dakigu kebe bai ikasteko, ez? Oda, holako gauza bat planteatzea eta jartzea geu ikasle moduan, hori. Hau da pizka bat bideoan planteatzen dudan bidea, planteatzen dudan prompta, eta hemen jasotako, erantzuna, prompt honek. Espero dut nahikoa izatea ez dugu denborarik besteak frogatzeko, cloud eta hau berria letzat, ikusten duzuenez, denbora gainera etorri zaigu. Venga, beste batera arte.